Kaixo denoi, ongi etorri asteazken tradizionalenetara. Bueno, tradizional edo gozo esango nukenik. Tradizional eta gozo, biak. A ver, galdu Inez, a ver, Almitz, a ver. Asteazkenetan, badakizue dala tradizion eguna, ezta? Hau da, errezeta tradizionalak egiten ditugun, eguna. Baina normalian, edo ia orain arte beti, errezetak gaziak egin ditut. Eta gaurkoan erabakidet gozoa egitea. Vale, oso ondo. Orduan, noski errezeta tradizional bat izango da, baina gozoa. Eta egingo dudane izango da euskal pastela. Etxera joango naiz, eta hemen Euskal Herrian badakizue errezeta oso tradizionala dela euskal pastelarena, eta badaude aukera ezberdinak. Ze persin, oso frutarekin, ero gerezikin, ero kremaduna? Kasu honetan kremaduna. Kremaduna egingo dut, baina ukitu berezia dauka gure euskal pastelak, ze izaten du almendra mikatzaren zaporia. Lurin bat botako diot, ikutsu berezi hori izango duna, beraz, gaurkoan, hemen gaurko saioan, euskal pastela egingo dugu. Oso, no. Baina bi errezeta izango ditugu, beti bezala, eta bigarrena? Nik ingo duna, Armitz, nik ingo dut, Ana Maria Kaleraren liburutik hau, La Cocina Vasca liburutik hartu ditut, eta kroketa batzu. Baina ez betiko kroketa pexamel batez. Errezago, egingo du, patata kroketa bat. Eta egingo du lehengo euskal pastela, ostutzen den bitartean pixka bat, nik kroketak ingo ditut, lastatzen ditugu kroketak eta ero pastela. Oso, hola, lehenengo gazia eta gero gozoa. Ederki. Ikusi dezu, gaurko errezetak, oso goxo eta indartxo dijoaz, eta hause lehenengoa horrelaxe dijoa. Krema egiteko, esnea berotu, gorringoak azukrea eta maizena nahastu, esne beroa bota, loditu arte kozinatu eta hozten utzi. Ondoren, orea egiteko, gurina eta azukrea nahastu, arrautzak, gorringoa eta gatzak gehitu, irina eta legamia gehitu, ore lehun bat osatu arte. Muntaketarako, masa bizatitan zatitu, zati bat zabaldu, molde batean sartu, paretak ondo estalita geratu arte. Ondoren, krema barrura bota eta bigarren zatiarekin estali. Amaitzeko, arrautzarekin margotu eta labean egin 180 gradutan 30 minutuz. Esan bezala, gurinarekin hasiko naiz, hau gurina nahiko txiki utziet, eta dena nahiko hotza dago, gurina. Nola, amaitzen detenen nire horea egiteaz, hasiko naiz zabaltzen. Orduan, interesatzen zaiteana da, gure gurina hotza egotian. Denbora balin badaukezue eta orea ondoren, hoztea gaiuan uste balin badaukezu 20-30 bat minutu ere, ondo. Baina nik momentuan egingo detenez orea eta momentuan zabalduko detenez, gurina hotza. Orduan, egoain egin behar detena da, hau deitzen zaio txuritu edo horrela. Hau da, gurina azukrearekin ondo nahastu eta hartu behar du zuri kolorea gurina horre. Orduan, pixkanaka, hementxe utziko dut, eta ondoren botako diot arrautza eta irinak. Kasu honetan ikusten duzu, hemen dago irina, normala, gari irina, eta hemen almendra irina ere pixka bat botako diot, almendra zaporea izan dezan gure ore kurruskariak. Hore hauskorran familikoa da, esan dezagun azkenean, eta nik hemen, nik eta dagoenean bonbon ikusten zuten jendeak duda daukagu. Hau da Zarako Euskal Pastelako Museoko errezeta sekretua. Badakizu ez ziatela esan errezeta. Hombre, zuk orain niri ez duazu kontatu batere zurea. Nitxoiten dauzuk epateko niri baten baina. Ez ziaten bate kontatu. Eta nik saiatu nintzen ateratzen, eta osagaiak hortze duden, baina pixua eta horrela, eta ez ziaten esan. Ez ziaten, arrin, hau ezin da esan, hau sekretua da. Baina familia, beraien aitxona gandik, ero aitatxi gandik, ero zetorren errezeta bat. Nik ikusi nuen zaio hori, eta, agertzen da, truko moduan, orea euskorra egitekotan, olako sablea orea eta askotan azukre hautza erabiltzen da. Eta beraiek garrantzia eman zioten azukre normala erabiltzeari, eta hemen azukre normala, eta eskuekin lantzen zuten, eta, antza, esperientzi hori, ara, museora bizitan joten den jende guztia badauka, ez? Erakutsi teniet euskal pastela nola egiten da, Nola, gainera oso politxa da, daukate museo bat, non pieza ezberdinak eta horrela oso aintzinako piezak eta dituzten, eta, hori ikusi daiteke, gero, ziorrek esan bezala, daukezu aukera zuen euskal pastela egiteko bertan, berak erakusten dizuen nola egiten dan, osagaiak eta dana beraiek jartzen dute, eta aukera bikaina Zara joaten malin bazarete, behintzat museora joan, esperientzia hori egin eta euskal pastela etxera emateko. Hor, Zara, ez da idezautzen duzuen, aukera baldin badukazue, herri zoragarria, oso polita, gero gainera,
mendi ingurua eta mendia ibiltzea gustatzen zaio nahi, aukera apartan ibiltzeko, han badago lasterketa bat oso, nik 2 aldiz laugarren geratu naiz, beti... Zuk zona guztik ezagutzen dituzun lasterketatan ibili zarelako, asko korrika gati, baina lasterketa onda gaina hori, birritan uste laugarren geratu naiz, eta nahi egiten nuen, Bak uste zeratik. Ze lehengoari lasterketa batetan opairitzen diote olako hilarri bat, harripusketa bat, handia, hau da, zu biltze zanean jartzen dizutena zure hilobian aurrian olako... Harri handi bat, jendia ez da gertzen trofearekin inorolan, danak lurrean apoiauta daukatela, eta zara korrika, eta hor, anekdota dauka, Abadiñon, Oiana Azkorbegeitiak, ez dakit zenbat aldiz irabazi duen lasterketa hori. Kriston harripila eraman ditu. Baina ez dakit nun dauzkan, beti galdetzeko Oianai nun dauzkan, etxian ez dut uste, ze horrek etxera eramaten baitut, etxian tokirik ez dauka. Eta orduan, baina, hori izaten da, eta, niko esan dagoa, bi aldizero laugarren indute lasterketa hontan. Eta horrez dizue harririk ematen. Horrez, hor kopatxo bat ematen dizute, baina hor lehenengo 5 gora igotzen dira, orduan podiumera igoteko aukera izan dut, eta, larrunera igotzen den lasterketa bada, oso polita inguru horiek ezagutzeko, eta aukera baldin badaukazu egunen batean, zu gaina mendian ibiltzen zela pixka. Nik egin dut, nik larruneko karrera egin dut. Baina hor bi daude larrunea ikatzen dina, bat beratik, berako lasterketa, eta gero bestea zarakoa. Hori da, nik beratik egin dut. Nik beratik egin dut, eta izan erdi maratoia hau zen, 21 kilometrokoa. Gogorra ez, azkeneko aldapa hori, bainikan goatzen naiz. Nik, anekdota badauka, nire lehengo mendi lasterketa izan zen 2006an. Eta orduan egin zen zarautzeko triatloia entrenatzen. Orduan fizikoki ondo negoen. 2006an, hor zaran ginen, autokaraganeakin, eta kartelo bat ikusi nuen. Beran, Euskal Herriko mendi lasterketa txapelketa igandean da nizo. Letxe. 8 kilometro entrenamentu moduan. Aukera bikaina, ez da? Horra noa ni mendi gaina gustatzen zitzaian ibiltzeak horrik gaiten dari, joan nintzen, bada aukeraik apuntatzeko biharko lasterketa, orduan etzan horren beste jende apuntatzen gaur bezala, gaur egun bezala. Gaur egun da. Gaur egun ezin da, zeituan betetzen dira danak. Eta gertu ginen, hartu nuen, eta natean nintzen lasterketan, da lehenengo larruneko igoeran 6garren ni joan da. Bueno, kristona, Arraparri pasar, arrasatu inbarritut hemen, nik danak aurretik hemen dut. Hasi berantza topera, eta bapatian, nire kuadrizesak inzuten. Nahikoa. Eta azkenengo 4 kilometroak oinez jende guztian nahi pasatzen, ezinen, ez da delmuga nola pasatu nuen, urrengo egunean, umian karru eramaten, eta eskerrak karruan eukala zekaina nolan apoiatuta. Aujetak izan dituen, 4 egun gutxienez, aste guztia ezer entrenatu gabe, eta aste bukaeran neukan zarautzeko triatloi. Nik uste hori jendeai, etxen daun jendeai, ez zaiola gertatuko, Igor? Ez da, gora etorritzen, egia da, gustatu izitzai dela. Tokia behintzat izuragarria da, Mendia, larrun, gainera, trena iristen da goraino, edo nola ditzen da... Kremaiera, bai. Horri irazi nionik karrera bat, tren horri. Beiraka, Korrika, goraka ez. Goraka ez. Atea ziren bikotea eta familia, gaina esan eurek atera, eta ni batera denboraken, eta zaila. 4-5 minutu atean izkionan, hori oso poliki gizten da, oso poliki, eta eroni oso askar. Nik esaten dizuet, aukera bikaina dela joateko, kremaiera naiz eta ziorre baino 4 minutu gehiago tardatu, lasai iristen zeaten, ekatu gabe, eta familiarekin eta horrela joateko, benetan, parajea eta dena bikaina. Gaina, gora iristen zea, guk, beratik anigo ginen, eta iristen zarenan gora eta horrela ikusten duzu, itxaso guztia, ez? Eta benetan, oso politxa. Inguru ikusgarria da, azkenean nik animatzen zaituzte, eta gaina, gaur euskal pastela egiten ari gala. Zara aipatu dugula, Armintzek esan duena, esan daukazue euskal pastelaren museoa, eta, aukera ikasteko gutxi gara pixkat, historia pixka bat, pastela nundi datorren, jatorria eta dana, eta, lehen Armintzek galdetu dio, ze izango da, kremazkoa ero gerezina, ze normalean hor itxasoko gerezienekin egindako
pastela izaten da ezagunena, ero tipikoa, eta lehen gare batean hori itezan, ez? Frutak eta gare konfite batu, ero mermeladain, eta hoiekin betegarriak. Gero gozogile krema etorri zen, eta gozogile kremarekin betetzen hasi ziren, gainera urte guztian bazen neukan, ez? Aukera egiteko orduan. Bueno, monta askotako aurkitzea dituzula, eta orea esan dagoa, orea euskor bat da, nik izan nuen errezeta bat, eta lortu behar dut, Enrique, eskatu behar dizut, ze hau zan, nik ikasi nuen errezeta hau iten, Euskal Pastelan ore hau, hortxe, kafe antzokian. Hor zegoen Enrique sukaldari moduan, oso gozogile ona, eta bere, esan, oso itxaskorra zan, Armintz, ezin zan holan luzatu. Otzean sartu behar zan. Ez, hartu, eta epelean, otzean sartuta ere, esan, biko krematxo, orduan, zan, egiten genduna nasketa guztia, gero bikoiarakin hartu, bikoiarakin oinarrian zabaldu holan ireki dana, gero krema sartu, eta gero gainean ere bikoiaren laguntzarekin irekin behar zan. Igual Madalena, ez Madalena testuda, baina... Ez, gogorragoa zan, baina nahi dut esan, ez da guk hori euskorra normalean egiten dugula, biguna geratzen da, oskailuan sartu behar dela gogortzeko. Hori baino bigunagoa geratzen zen, eta oso goxua geratzen zen. Lantzeko egia da, truko hartzen zenion da azkarretzen da. Hau da, bexamel bat egiten dugunean, kroketa egiteko edo normalian, gauzak kostaite balmadie, geho hobegoa daude. Normalian hola ze izaten da. Ikusten dezu, nik hemen txeia zabalera gutxi bera, lodiera ere nahikoa dauket. Oain ingo detena izango da, borobiltxo bat egin, ze nahi detena da, gure, kasu honetan, moldia ondo estali, eta gero kremarekin hasiko naiz eta kremaz beteko dut. Orduan, oain ingo detena da, labantxo batekin, gutxi bera. Hortxe. Zer ez da, borobili haitendo. Nik hemen plater bat hartu beharko nuke, moduan, eta... Ez da ezer pasatzen, ez bain bada borobila, ze oain paretak eta dena ondo hartu behar ditu, eta sobratzen zaiguna moztuko dugu, eta listo. Eta hemen Armintz, gurinek eta eman beharrik eta zer, ja horea berak gurin asko dauka. Gurin asko dauka, eta honemen, egia da, hau nahiko berria dela, eta hemen ez dela itxasten. Batzutan dena, markarekin eta horrela, eta orduan zailagoa izaten da. Editia. Ordu, ningo detena da horrela jarri. Buelta. Eta ja barruan dauketenen, orain bai. Paretak eta dena ondo itxatxi, eta ja lehenengo zatia, edo lehenengo atala, prest izango nuke. Gero txapela jarri, oza, tapa jarri barko. Hori, ni ja tapa ere badauket, ja tapa prest daukat ondorengo gauzarako, eta horixe. Tapa egiteko berdina, sobratzen zaigunarekin, ingo deguna da, dena ondo zabaldu, borobiltxo bat egin forma honekin, eta listo, eta gorde. Oso ondo, ni hemen egon gara hitz egiten mendi lasterketan inguruan eta mendian paseatzea ero gustatzen zaionentzako inguru hortan dauka Sareta Baiara, ez? Eta Sareta Baiara, Sareta bai guztaren nahi duen esan? Baso ingurua esan nahi du azkenean. Hor dia, pagaztiak, aristiak eta da, inguru horretan aurkitzen duguna. Eta hau nun dago? Hau dago, batzuk mugataz ero hitz egingo dute, baina hor, Nafarroa aldetik Zugarramurdi eta Urdasubi urdaz daude, eta gero iparraldetik Sara eta Ainoa herria. Nire arreba Ainoa deitzen da, Ainoa herriatik. Hori, gura aikan historia beti kontatzen zion, Ainoa herriataz nire aika maite minduta zeuen, gu txikitan iparraldera askotan joaten ginen, eta, inguru horiek ibili ditugu, nik Sareta Baiara zela, baino izen hori gero ikasi nuen, eta gure garaian holan deitzen zitzaion inguru horri, baina, guia ezagutzen genuen, eta inguru horietan asko ibilitakoa gara, eta bentan toki ikusgarri benetan oso gomendagarria da. Gero hor inguru behintzat kotxen mugitzeko toki paregabea da eta ikusgarria. Nik bida, hementxe prest dauket nire lehenengo atala, esan dizueten bezala, egin detena da gero kanpoko guztia labanarekin, atzeko aldearekin dena ez markatzeko, dena ondo kendu, gero zulotxo batzuk egin dizkiot, ez altxatzeko gure orea, eta ingo detena da. Hemen utziko dut, gero krema ingo dut, beteko dut, eta gero goiko aldearekin estalingo dut. Margotu gure arrautzarekin, marka bat egingo diot, gero lauburuaren badauket molde bat, gero ikusiko dezuena, horrekin markatu, gero horrela labetikan ateratzen danean, izango dulako lauburu, ikur karakteristiko hori, ezta? Orduan, nik hemen bitartean martxan jarri dut ja sua,
Jau, berotzen ari naiz, hemen dazket, 500 gramo, o 500 mililitro esne, ondo berotu, eta bueno, hemen askotan egin dugu, gozogileen krema egia da, ez dakala inongo misteriorik, berotu. Batzundako igual bai, guk beti esateko egia da, guk askotan egiten dugunez, esateko, ez dauka misterioik, baina egin ez duen antzako, agian ez hau, urduri jartzen da, irakiten hasten da, zer, lasai, bueno, misterio pixkat agian bai, baina nola kentzen da misterio hori? Egin. Noizean behin, ez dut egun ere zer zu egin, gozogile krema, bestela gero-gerokoak, inguru hietara junbarko zuen pasaiatzea eta zerbait gehiago. Hori da. Ordu nik ingo detena izango da, alde batetikan esnea berotu, orain bestetikan hartuko dut bol bat, ben falta zaidana, eta ingo dut 4 gorringo azukria eta gure harto irina, kasu honetan, ondo nahastu, gero esnea bertara bota, nahastu, eta dena barrura. Eta gederatu behar du krema lodi bat. Eta esan dizuet lehen, almendra mikatza lurrina dukena. Usaintzen du, Pila bat. Usaintzen du, hau da, gure euskal pastelari emango dion ikutxu berezia. Bol bat ekarriko dut, dana ondo nahasteko, mentxe daukadala, eta ingo dut hemen, azukrea, batetik, maizena, edo harto irina, mentxe bestetik, hau ja irakiten dago, orduan, martxa, ingo dut, ondo nahastu hau, ze bestela geratu daitezke, grumotxoak eta horrela hasi, orduan, ez zait hori interesatzen, orduan, minbardetena da azukrea irin ondo nahastu, eta ja horrela hasi dauketenean, gorringoak, barrura, bale? Hemen kasu hondan, normalien gozogile kremak egiten ditugunean, hemen ondo izan ditugu, betikoa klasikoa izango zen kanela eta limoia azala, eta bestela hor vainillarekin ere. Kasu hontan, guk almendra zaporea izango duenez, almendra erabiliko du, eta ez dauka holan zentzurik, atzo esaten genduena, ez? Nasketak gehiegi, badao jente bat ez dut, aukerak zeintzu daude, dena bota, eta niko gitarteko eskatzen dudanean bebai, normalean juten nahi zenean, zeu gitarteko nahi duzu, ni denaki, bota dena. Dana, ez da? Bota solomua gazta piperrak, kipula erregozia, roquefort gazta, ero nahi duzuena, bota dena. Gero zeta gehiago. Batzutan ez dauka, batzutan gero ez dauka zentzuria. Gozea bali madaukezu behintzatze ondo sartzen da. Hau goze gabe sartzen da. Eta euskal pastelak, gaur egun, olako azoka, herri gehienetan aurkitzen ditun, azoketan beti egoten da, gozotegi guztiek ero nik uste dut olako tokietan beti aurkezten dutela. Gero urtean zehar agian gozotegi askok ez dute izango, baina honak azoka, herriko azoketara eta juten direnak, eta hor San Blasetan, edo hor Zumarraga eta Urretxura hor Santa Luziatan juten diren olako azoka guztietan egoten direnean postuak olan gozogintzakoak, okinanak eta euskal pastelak gehienetan egoten da, eta hoietan gero gainera, askok txapelketa irabazitakoa, Euskal Herriko euskal pastel txapelketa irabazitakoa, eta hor uste kanbon egiten dela urtean behin egun batean egiten da olako euskal pastelan eguna, eta azoka, eta txapelketa ere egiten da, lastatzen dira, bertan bakoitzak eramaten du bere euskal pastela, eta lehiaketa egoten da. Egia da pastel bat trinkoa betetzen duena pisutzua, normalean pisutzua, ze horea janeko pisutzua da, gozogile kremaz beteta da, orduan, da pastel potentea. Euskal pastela, nik esango niko, daudela bi motatakoak ere, lehenen dabizikoa guk egiten duguna dala kurruskarigoa, horea da nahiko kurruskaria, eta gero iparraldean egiten duten euskal pastela da bizkotxagoa, hau da, bizkotxo tekstura daukena, ez dana bat ere kurruskaria. Orduan, gustura, bertan, haniek hemen iparraldean bizkotxa deitu izan zaio baita. Euskal pastelei bizkotxa deitu izan dalen, bizkotxa esaten dut, eta ni saiatu nintzen, hola, esaten, igual beste pastele bat izango zen, da bizkotxa da euskal pastela. Antoki batzuetan, herri batzuetan, bizkotxa deitzen diote, eta beste batzuetan euskal pastela, ez? Jute mazaetan kartelak aurkituko dituzue toki pila batetan, turisten dako, reklamo bat, bertako zerbait eraman behar dana, euskal pastela eramaten dute. Hori da. Ez dakit.
Tolosara juten badira moduan, eramaten dutena beste zerbait bertakoa, ero Bilbora juten badira gurinezko pilak eramaten badituzte bezala. Ba, ikusten dezuen bezala, nik ja egin dut krema, eta bota diot lurruna, behin krema egin eta gero, bale? Orduan, ondoren bota diot, ingo detena da orain, ondo bete gure pastela kremarekin, eta hemen neukan, ja, prest, ba, tapa jartzeko, Bale? mentxe dauket, eta ingo diotena da, tapa honekin, mentxe. Eta gero zera lauburu aitekoa? Hori da, gero lauburua jartzen diogu beti. Nik hor, beste, hemen erakutzi, Euskal Pastela egin izan dudanen, egin izan ditut hemen ezberdinak, Kremarekin beteak, gero egin izan ditut marmeladarekin, ero fruta ezberdinekin beteak eta, bueno, tipikoa da baita, sardezka batekin indako marrak. Baita. Holan marra batzuk, eta oso erreza da, sardezkan marrak egiteana, super erreza da, hartzen duzu sardezkatzuk, eta egiten dituzu, holan lauki batzu moduan, alde batera eta ero bestera, eta polita geratzen dana. Gero bai, margotu inbar da arrautzarekin, ze Euskal Pastela badauka holako urre kolore polit bat, eta hori, bueno, ba horretarako hori zelan lortzen da, arrautzarekin margotuta, eta horrek ematen dio, nola da? Hau batez da kolorea lortzeko, hori da. Bai. Gero honek ez dio ez zaporerik ematen, ez texturarik, ja labian geratuko zaigu kurruskari, eta honek egiten diona da azkenen, kruasanak eta horrela erabiltzen dituguene, hori denari labetzen dugunean arrautza botatzen diogu horretarako. Kolorea emateko. Gauza pila baten, empanadak egiten baituzue, labean erretako edo zer, azkenean, arrautza eramaten dutena, da kontu estetikoa bakarrik. Da kolorea politagoa egiteko. Ez dio ematen, ez ematen, bueno, ez dakit, norbait, alergia baduka arrautzai, horri emango dio zerbait, baina bestela, sabore aldetik eta ez dio ezer ematen, da hori da azkenean, kolorea emateko bakarrik honi. Eta hor daukazue, arrautza erabiltzea, ero batzutan, arrautza eta esnea gaina ere nahastu aldituzue, ero arrautza eta esnea, eta horrek ematen dio pixkat kolore ilunxiagoa, Hori da, orduan ikusten dezu, azkenen honek egiten duna da, lauburuaren forma dauke, lauburu, egiten duna da, ikutzen dunen, lauburuaren marka egiten dio, hortxe, ikusten balen badezue, batzutan, oraindikan ez dagoela oso ondo markatuta, laban baten laguntza, zingo dioguna da, lagundu, hortxe, eta ingo digu, gure lauburuaren... Hemen, abilak baldin bazaete ero, inaduzue, sobratu zaizuen orearekin, hartuta lauburu bat, hartu intxurru. Eta gainean jarri. Egin horrelako txurruzkuak, horrelako luzengak, eta ero, lauburua eskuzein, da orduan, kanpora ateratzen den zerbait. Eta orea hau sobratzen bazaizue, gaieta zoragarri batzuk ere egin dituzu ore honekin, ero beste edozein pastel, eta, izoz gailuen ere gorde aldan ore bada, ore euskorra. Gero, zigorrek esan duen bezalaxe, guk ere egiten dugu sardeska batekin markak egin, hortxe bat, beste aldetikan ere, eta hortxe. Ikusten duzu, honek ez daka inungo misteriorik, egin behar dana da praktikatu, eta hau bai, labera, denbora desente darama honek, gutxienez 40 minutu behar ditu, 180 gradutan, eta ibitu belma zaizue, labera sartuko dut, zuek etxoni, momentu txo baten gatoz. Labetikan atera dugu, ja ikusten dezue, gure lauburuaren formarekin, gure sardeskarekin egin ditugun marka guztiekin, eta hau ja prest daukagu. Orduan, ningo detena da, platertxo batia pasa, eta dastatu zigor, lehen esan dugun bezala, ondoren dastatuko dugu. Eta orain, gazia egingo dugu, eta lehen da bizi hori dastatuko dugu, eta ondoren gure hemengo Euskal Pastela. Ada ere ze tentazioa hori aurrian eukinda, ni hemen kosinatzen ez da konzentratuko naizen, ikutu gabe mesedez, behintzat zure errezeta amaitu arte. Lortuko dugu, ez da? Bale, saiatuko gara. Bueno, ordan tokiz aldatuko gara, nik hau atzera utziko dut, hemen atzean. Eta esan dakoa, ingo duguna da, patata hauekin, labean erreituan patata hauekin, patata kroketa batzuk. Nola egingo ditudan? Adi.
Patatak labeko erretilu batean gatz gainean jarri, labean erre. Patatak zuritu, pure gailutik pasa, eta bero daudela gurina eta gazta birrindua gehituko dio. Ondo nahasi, 2 arrautzak gorringo gehitu, hau ere berriro nahasi, perresil xeatua gehitu, eta ero bolatxoak ingo ditugu, eta hauek arrautzatik, ogi birrindutik, arrautzatik eta ogi birrindutik berriro pasa ondoren olio berotan frigitu eta jan. Ordean hauek eraman goteolako geruza bikoitza, ogi birrinduarena. Irinik ez dara mate, ikusi duzu hemen, normalean kroketak egite gunean etxean, irina erabiltza, irina, arrautza eta ogi birrindua izaten da. Hemen izango da ez. Lehenengo, ogi birrindu, ez, arrautza, ogi birrindua, arrautza berriro eta ogi birrindua. Honek ez du bexamelik izango orduan, ez izango da kroketa batzuk, baina patata bakarrik izango du. Bakarrik patata daukatena, zapore izango dute, gazta birrindua, gurinen emango dute, eta krematxu puntu emateko, arrautza gorringoak eramango dituzte, eta esan dakoa, errezetan bertan esaten du, inal dituzue, patatak egosita, ero bestela hartu, nik induan moduan, olako labeko erretilu batean gatz lodia jarri azpian, eta 180 gradutara lodiak badira ordutxoa beharko dute, baina holan tamaina ertaineko hauek 51 minutuan egin da euskazue. Jendea galdetzen egongo da, zergatik amota duzu hori da, gatz hori azpian. Hori gabe? Zer? Ez da berdin geratzen. Ez da berdin geratzen. Ez du gatzikutu hori. Ez du gatzikutua azpian erreingo zien, eta niri nausiak esan zian horrela zirela, eta galdera batzuk ez diegez. Mesedez, duda izatea. Bere esplikazio teknikoa dauka eta espadauka ere ez du balio. Gatzikutu ematen diote honek eta horregatik da gehien bat. Eta ez erretzeko. Txuletatan eta horrela adibidez, ez? Parrian egiten ditugunean, txuleta gainetikan dana gatz lodiz botatzen da. Horrek egiten du sukuak ez atera bestaldetik. Hori da, azkenen egiten dio hor geruzatxo bat, eta ez da, bueno, hori, zukua bertan geratzen da, ondo egosita geratzen da, gainera bere gatzikutua noski ematen dio, eta haizu, gauza bakoitzak, horrela egite balen badira, zerbait edatik handa. Urteak eta urteak edamango dituzte lan da. Horazkenean, gatzan kontu hori txuletatan da, gatzak zeiten du, zurregatu egiten du, ez? Eta orduan txuleta jarrita daukasunean behian, dana gatzakin, sukuak bera eskutea egiten du, ekidin gatz horrek, ez? Mantendu arazi hor sukuak txuletaren barruan, eta gero, buelta ematen diozen, golpe batzuk eman, ze gatza kendu inbar zaio, eta bestaldeari gatz kutsixia botatzen zaio. Ze azpian badoka zigilua inda, eta ez dira sukuak ateratzen hortik. Ba, bida, kroketa hauei deitzen zaie, bueno, kasu askotan krotxe, horrela, Italian patata kroketa hauei, horrela xe deitzen zaie, eta jatorria ez dago bat ere argi. Badaude, bi teoria esan genezake. Orduan, nik esango dizitut, zuri zeinek konbentzitzen zaituen gehien. Erozein gustatzen zaidan. Erozein gehiago, bale. Lehenengo teoriak esaten du, 18. mendean, Italia hegoaldean sortutako kroketetik datorrela. Hau da, Angevinoen dinastian, errezeta frantses asko, Napoliko gortera iristean. Bai. Hori da, lehenengo teoria, bale? Eta bigarren teoria da, Espainia sortu zara, badago tradizio Iberiarreko eta urdaiazpikokin egiten diren kroketak. Orduan, egin zutena zen, urdaiazpiko hori aldatu pataten gandik. Orduan, sortu zituzten kroketa apalago batzuk esan genezake, ze patata da desente merkexoa eta entzuten azan pixa bat aldatu, ezta? Kroketa, urdaiazpiko iberiko kroketa hori patata ingandik. Hombre, zentzu gehiago dauka, patatak hartu eta urdaiazpiko ateratzeko merkeago eta karriko zituzte Ameriketatik eta horrekin egitea, horre zentzua badauka. Baina beste oso pomposoa geratzen da, hor sartzen duzu, beste maia badauka. Gainera honek berez ez dauka zer ikusi handirik kroketa batekin, ez? Kroketa, urdaiazpiko kroketa, beti, edo bexamelakin egiten da, eta urdaiazpikoan hasten zaio, eta kasu honetan nahiko ezberdina da errezeta. Nizako patata bola batzu dira. Hori da, esaten bali maiazu dala bexamela bat, patata egosia nahaztuta, urdaiazpikoaren horreko errezetak, nik eguzitu kroketana, bai? Hori, izan lehike, baino
baina hau da niri ustez, behintzat errezeta nahiko ezberdina ezagutzen ditugun kroketak. Bai, hau, nik honi deituko nioke, patata eta gaztabolak. Eta horrekin, ze kroketazuk esan duzune, normalean denok identifikatzen du bexamel bat daraman zerbaitekin, eta hor, saltzen ju, askotareko frituak, tigreak txurienen ingen dituenak, eta holako, familiko beste danak, hau. Hori guk ezagutzen dugun kroketak, zigor, baina badaude kroketak gehiago, badaude mota ezberdinetako kroketak, haude, falafela adibidez, kroketa moduan, barazkiekin eta txikiriekin egindako hori ore bat, gero, kroketa moduan hartu daitekeena, beste motatako bat, eta beste bat, adibidez, aratxini, Siziliako arroz bola frijitua. Aratxiniak inditu, mentxoriane, bai. Eta hemen Euskal Herrian badaude, negozioak non kroketak egiten dituzten. Eta badago kroketxea izena duen, duela gutxi hasi zen negozioat, kroketxea, bai, ezagutzen dut bera, bera Iñaki Azurmendi, nekin ikasizun, gaina klase berdinean egon ginen, eta, berak, karrera amaitu zuenean, berak erabakizun, hori, negozio txikitxo hau irikitzea, non beraiek kroketak eskuz egiten dituzten, eta saltzen dituzte, hori, kozinatu gabe, izoztuta, toki askotan, denda desentetan eta horrela, eta ia da, pixka bat azten joan direla, eta orain hartu dute Antigon Donostian, taberna bat, Donostiako kroketeria deitzen diotena, non beraien kroketak saltzen dituzte, eta, beste pintxo asko, eta edateko edo zer gauza, beste tabernak bezalaxe, Eta San Martingo merkatuan ere, bertan hartu dute postutxo bat, beraien kroketak saltzeko, eta ia esan, oso goxo daudela, Egiten dituzte kriston bexamel finak, goxuak, eta ona galditzen dira. Hori gainera, gaur egun, hori ez bosgarren gama erostetzen da hor, kroketak egiten baituzte jatetxeetako, niz ona baldin bada, jatetxe bate baino gehiago ziur erosten diretela, eta berein dago, zazkeran kroketak egitea lana da. Jatetxe baten dago, kriston lana da, bexamela inbar dozu, gero hor, bolak egin, garrautzati pasata hori, horrek lana ematen du, eta saltzen baizkizute, egin da. Nahi dituzte, izoz gaion dauzkazula, ez direla galtzen. Hor izan aldituzula, ez da izan bat denbora. Eta garrantzitsua hori, nahiz eta bosgarren gama izan, era naturalean, esne ona erabilita, gurinona, irinona eta elika ona, ez adiktibori gabe, ezer gabe, haizu, jatetxean egin dezakezun bezala xe, beraiek ere egiten dituzte, orduan, bueno. Hemen ez gara zoratu behar eta produktu ona ere saltzen dute prestatutakoa, gure harakinak eta gaur egun hor oso kroketa onak egiten ari dira Euskal Herrian, eta gaina hortan holako harategietan da kroketak eta beti aurkitzen ditugu. Eta zeagoxoa dauden. Bai, eta ni kroketak gustatzen ez aizkion inorreztut ezagutzen, nik uste dut. Norbait egongo da. Bai, beti da norbait. Bueno, hemen guk, hau dagoeneko, epela dago, hauek labetik atara ditut, armintzek euskal pastela sartu denen, patata hauek labean zeuden, poliki egiten, eta oin, atara ditut, oraindik epela daude, ez daude beroak, ikusi eskuekin ondo lantzen ziren, eta oin ingo duguna da hemen, gurinarekin. Duen pure patata bat horrela, oso antzeko geratzen zena, ez da? Patata pure originala, benetakoa, robuxonena, esaten dana, izango zen horrela. Hartu, berak egiten duena gurina bota baino lehen, hemen, lehortu egiten du patata. Ezetasunak entzen dio, lapiko batean, eta horrekin, gero krematxo usteko. Eta gero botatzen dio gurina eta esne pixka bat. Nik esne gain zalea banaiz, esne gainarekin oso edatzen da. Da, potentia, Bai, ez da asko jatekoa. Eta hemen, gazta botako didozu. Nahi duzuen gazta, horako edozein gazta ondu, berdin zaiz, idia zabal bat, mantxako bat, holako italiar gazta bat. Hau pixka bat ketua zan, ez da? Usainaren gatik. Ikutua bat zeukan, ez? Ikutua, bai, gero, zuek etxean daukazuena, azkenen gazta ikutua izan dezan, eta listo. Hemen, ondo nazi, ingo duguna da, gurina erabat urtu denean, honi, arrautzako ringo pare bat, behin zutatik, oin zutan daukate pixkate epeltzen, gurina lehenago urtu daiten, eta gero kanpoan bi arrautza gorringo botako dio. Eta hau, antzinako errezetetan arrautza gorringoena pila bat agertzen zen, errezeta pila baten, puntu krematxo emateko. Orduan, bi arrautza gorringo hemen, hau prest utzi du lehen
hemen. Hau, beixamela egitea baino hori xaba, horrela dena... Hau, asko xaba. Eta merkeagoa, desente merkeagoa, ze gaina ez duzu utzi behar ostutzen egun batetik bestera, ero ordu batzuk ez duzu osten utzi behar. Eta bolatxoak egiteko eskuz. Horrela, momentu batian egin, pasa arrautzetatik, ez da? Enek ez dauka inungo misteriek. Hemen, piper beltza, beldur gabe, desente bota, hau da, 8 buelta, gutxinez, gatza. Kontatu dezu ez da? Abertzen bat egin dituen. 8 egin ditu? Armintz, gaur egungo errezeta modernoetan, goi mailako sukaldaritzakoetan, esaten dizute zenbat buelta piper beltz, daude. Baina hor zuk neurria hartu dezakezu, goiko aldetik antzuk neurria hartzen dezu, nahi dezun txikiago edo pixka bat lodiago egitea, hor goiko aldeatik. Hori esaten dute ere, noaino... Eta segur, ez da berdina, holako, izaten mozu bat, haundia ero txikiagoa, tamaina ezberdinetako da. Baina nik, benetan, ekarriko izkizu biharzeta, 7 buelta piper beltzan. Baita, gaina horrela jartzen duela, 7 buelta piper beltza, eta listo. Platersakon bat mesedez, Armintz, arrautzak raskatzeko, eta horretan, ingo duana da, jakure, bolak, prest dauzkagola, hortik pasatu, gero, ogi birrindutik, hemen olioa berotzen jarri dut, ez? Ez du jarri. Venga, egurra honi, eta hemen, 3 arrautza, erbi, hau ekingo dituena. Hemen di pasa, eta esan dakoa, bolatxoak izango da. Lehengo arrautza, ogi birrindua, eta berriro, arrautza, eta berriro, ogi birrindua. Gero, olioa ondo bero... Kuruskari egotea. Bai, geruza olako bikoitza ingo diogu. Askotan gertatzen zaigu igual, kroketan bat edo horrela, behin pasatzen dugula, ogi birrindutikan, eta ez balin badu oso ondo hartzen, hautsi egin daiteke. Eta hori gertatzen balin zaizue, saltzen duzuela frigitzerako garaian, eta dena usten balin zaizue, trukoa 2 aldiz pasatzia, eta horrela segurazo, kurruskarigo geratuko zaizuela, ze beste geruza bat hartu du, eta zailagoa da kroketa hausti. Bai. Hemen, olio pixkatekin, busti eskuak, beste sardezka bat atatzen bai esu mesez, eta oin izango da, ikusiko zu erakutziko dizu bat nola egiten dudan, eta ero gainerakoak egiten jungo naiz. Izango da, ondo pasa arrautzatik, gero, ogi birrindua, hemen buelta batzuk, txas, berriro, arrautza, ondo guzti, eta berriro ogi birrindua, eta listo gongo zen, olioa bero dagoenean, oliontan sartzeko. Orduan, bordoska bat ingo ditut, lantalde guztiantzako moduan, eta azeituan gatoz hau frigitzen. Bueno, ja dagoeneko txanda bat egin dut, beste bat sartu dut, haue dira, erreko direnentzako... Kroketak. Ja pixkenaka hozten dijoaz, Okerrago bateako dira, así que... Lehen astu dintzaila uno perresilla. Hor neukan da perresilla xeatu eta bota diot, eta honek barrutikan perresilla daukate. Eta ikusten zu, egiteko modua, azkenean betiko kroketa moduan. Olio bero bat, kasu honetan nik komendatzen dizue, bueno, kilore olioa, zazue oliba olioa erabili, nahi baduzue bai, zuen esku. Baina lagunok, hemen dauzkazue gure patata kroketak. Eta hau Armintz, laban batekin moztu bat, holan erditik guzteko zemoz gehatzen dien, nik hau bitxartean jaso ingo dut. Barrualdea ikusteko. Hori da perresilla daukana, zegoa, kasualidades, ez da perresilla daukana, izango da, ero ez? Honek ez dake perresillik, zigor, ez? Kaula ditxe, beste izango da. Bueno, berdin da, gazta daukana, zaporia horrek emango dio, jaunok. Dazatu, ditzen zaizu? Perexillak ino perexik gabe, berdin, goxo dau. Gazta zapori dauka. Bai, patata bera noski. Gazta gainak ketua bota diogu, nortasuna dauka. Kuruskari kanpotikan, barrutikan oso krematxu gelditzen dira. Eta ikusi duzu, ez dira lehertzen, ez dira beste pexamela duna moduan, ez dira lehertzen, oso gozo geratzen da, hau jango du, lasai. Eta zu bien bitartean, zujan emendikan, zeni,
urrengora joango nuen, zeni tokia inbeharra daugetze. Lehen ez dizuet erakutsi baino. Hemen joan ere, euskal pastela. Itxura ona, ez da? Gainera ja oztu da, kruskari egongo da, ingo deguna da. Moztu, bai, zatitxo bat, eta dastatu. Bai, mesedez. Eta zaurrera, labantxo bat, mesedez. Honek balio dizu? Igual handi ba. Men, vale, venga, honekin gugu gara. Krutx entzun da, ez? Bai. Bi zatitxo, moztuko ditu. Hori da, honek errazio. Beldurri gabe. Patata tortilla pintxo bat izango asa moduan. Eta gaur, gogoratu, gazia eta gozoa izan dugu, baina hori bai, bi errezeta tradizional. Tradizionalak. Bentsi bat. Bazte politxak. Bueno, ja aurkeztu dut beraz, orain. Ja, jatera, hau da. Jatera, zior. Hau eskuakin, nega. Aurrea, beldurri gabe. Hoi tarteko izango asa moduan, tokiain, barran. Euna. Eharra. Hau denakin alkoa du. Ez dut. Banaten noski. Bueno, balagunok, hauek izan dira gure gaurko bihar eta tradizionalak. Bihar osteguna dugu, txorien hemen izango da. Eta hemen espero ikustu. Agur! Agur!